Iepa, atxaldeon, Donostian gaude eta Laxoa partida jokatu behar dugu. Begi zeharkan, behi zuzenidan, zorgindu nahi ninduzu, zu maitatzeko, baina beharrik ez, zoro maite zintudan jada, begi zeharkan. Nire izena Tiburcio Arrastoa Urrutia, Donostiakoa, 58 urte. Ni ikiritik Laxoa munduan ibili naiz. Laxoa da gaur egun euskal pilotak duen modalitaterik zaharrena. Nahiz eta 19. Mende herrialdea arte joko nagusia izan, gaur egun bakarrik Baztan eta Maldarretan baietan kontserbatzen da. Beraz, eremu geografikoki txikia, baina hala ere urtero txapelketa bat antolatzen dugu. Eta nik ordurako Hau baino joko zaharragoa genuen bote luzea eskuz. Aitzen ziren, baina gaur egun bote luzea desagertua dago, eta orden eskua babesteko edo urruna pilota botatzeko edo asmatu zuten eskularrua, guantea. Hasieran oso motza zen, gero pizkanaka joan da garatuz, eta gaur egun kusiko dutzen bezala, nahiko guztia dira, Eta hau, erran dezakegu ja, 17-18 mendetan jokatzen zela Euskal Herri osoan, bai iparraldean, bai hegoaldean. Zorgindu nahi ninduzun, zu maitatzeko, baina beharrik ez, zoro maite zintudan jada, pina tarta batian. Gaur egun Laxoa bakarrik hemen erranduru bezala mantentzen da Baztan eta Maldarretan, eta erranduru ere bai 19. Mende arte izan zela joko nagusia Euskal Herri osoan. Orduan, sortu zirelaik gainerako tresnak eta modalitateak, hau bakarrik hemen Albidez, Baztan, Maldarreta, Bortziri eta Ultzaman deditu zen. Hemen kontserbatu zirelako plazak, noski, plaza bat beharrezkoa da Laxoa naizeko. Orden, modalitate eta tresna berri horiek izugarrizko arrakasta izan zuten, alde batetik harinagoak zirelako tresnak, merkeagoak, eta begira, pasatu ziren zesta puntara, txistenara, ez da. Baina hala ere, baile hauetan kontserbatu zen Laxoa. Eta gaur egun, bakarrik dozena erdi bat herritan kontserbatzen da. Laxoa kontserbatzen da batez ere txiki-txikitik mutikoek familietan ikusi dutelako. Nik uste hemen gure herriko famili guztietan izan da norbait, atxa osabaren bat edo anaia edo norbait, eta beti gainera ikusi dituzte tresnak etxean. Egia da badela kluba bat, Laxoa elkartea, eta horrek, klubak egiten duena da, txapelketak eta gainerako ekintzak antolatu, baina transmisioa da batez ere familietan. Ni adibidez familian, baina da kirol bat hemen arnasten dena, hemen betidanik izan da, badoitura bat, jarraipen bat, eta betidanik bizitu dena, Arraun estropadak direnak hori kostaldean, hemen dugu Laxoa. Laxoa nahitzeko nahiez beharrezkoa da plaza bat, plaza libre bat, neurriak denak dire desberdinak, plaza guztiak dire desberdinak, normalean izaten duzte luzera 70-80 metro, zabalera 15-20 metro, eta
eta zolare bai izan daiteke hemen dugun bezala, hau da zementoa edo brea, belarra edo lurra edo egan bezala, eta gainera plaza bakoitzak baitu bere berezitasunak. Tenisen antzekoa da. Bi talde jolasten dire, bi aldetan, eta gero ibili barzar hori, eskuin eta ezker, eta gero badire marra batzuk hori, ez dakit nola esplikatu. Eta gero tanteo da teniskoa ere, 15, 30, 40 eta jokoa. Eta da bederatzi jokotara. Guanten basoan jokatzen dugu marra batzukin, ez? Eta marrak dire teniseko saria bezala. Azuk marrak gero nun eta urruti egin, gero urbila duzu irabazteko. Orduan guk zehatzen gara gelditzen marra hori pasatu gabe. Marra da, azkenien da tenisko saria bezala, ez? Eta guk imar dugu gelditu, eta hor kuartoen landa gehien bat da hori, ez? Sakatzaileak egiten duna da tantu hasi. Botarrian jotzen du pilotakin, eta egiten du tantu hasi, rebotera biali, ez? Eta saiatzen garena da, jokatzen dien raiak alik eta botilotik urrunen egitea. Kafe berri, neoliberal, kafe burguez, kafe konformez, gure mutu gaurean, dukazenak dira, kafe global. Bai, hemen dugu eskuarru bat, hau da eskuarru motza, hau dena eskuz egiten da, behi edo aratzen larruakin, dena eskuz, baitu hemen 3 kapa, eta inguruan josi egiten da dena, gero tartean sartzen da hemen eskua sartzeko manoplau, eta honen pisoa izaten da 800-900 gramo inguru. Hau, larruzkoa denez, normalian pista bat zaintzen bada irauten du, nik uste, betiko, eta txistera bezala hausten edo gero konpondu behar edo ez da. Eta gero pilota, pilota du 105, 120, 125 gramo, 2 larru, kanpoko larrua kanpotik josten da, eta, hau da behar dena. Gure ingurua, bere tontzi urtode, horrelakoa zen nahi duzun bitartea, gauzatu da, haulen mendekua. Gure helbururik nagusiena edo jaia bakarra da kirolau konserbatzea. Konserbatzea batez ere hemen gure eskualdean badatitu Lasioa dela patrimonio bat, ez bakarrik kirol patrimonio bat, baizik eta historikoki, kulturalki eta patrimonio bat. Hemen bakarrik konserbatzen da, eta nordaki historian zehar eronden bezala desagertua, gutxi barru berriz ere desagertzea, ez? Horregatik gure helburua, hori da, konserbatzea. Ez dakit lehen bazun jarraipen handiagoa, gaur egun plazak ikusten duzuen bezala nahiko uste daude, baina galtzeko arriskua ez dakit. Guz hori garraitzeko intentzioa daukagu, baina denbora honagoak ezagutu ditu. Ez dakit nik uste falta dela, jendia prest da hona, joko niri indar gehixio emateko, ez? Gaur egun laskako egoera balarria da, ez? Eta desagertzea dago, baina nik uste Lasioa mantentzeko hemen parte hartu behar luketela ez bakarrik kirol entitateak edo baizik eta kulturaren aldetik eta udalde eta gainerako eran dugun bezala azken finean da patrimonio bat, ez? Eta patrimonio hau konserbatzea da denen ardura.